Benatetxe pare hau idati telebista. Txantra auzotik ue ikastetxeko azken albistea. Ez gureke gure sintonean gozatzera. Kaixo, gu Ainhoa eta Iraia gara, eta gaur jainko baten ezaugarriak esango ditugu. Oruzen sexua mutila da. Oruz zeruko jainkoa da eta ere heriotzarena. Oruz animal burua du, belatza burua du. Oruz beltzarana zen, koloretako lepoko bat du. Oruz pixka bat lodia da. Pultserak gehi brazaleteak ditu. Herriak gidatzeko makil bat du. Gona darama eta oruz anj bat du. Bere aita Osiris da eta bere ama Isis. Bere seme-alabak Amets eta Apis dira. Oruzen tenplua Edfun dago. Ptolomeo hirugarrena egindako tenplua da. Jainko-jainkosen artean harreman familiar asko zituen. Hurrengora arte. Agur. Kaixo egunon. Gaur Egiptoari buruz hitz egingo dizuegu. Berez jainkoei buruz. Gure jainkoa Set da. Sexua gizonezkoa du. Eta domeinua amorrua, kaosa, ekaitzak, indarkeria eta atzerritarrak. Bere burua arrano bezalakoa dauka. Bere janzkera gona luzea eta polita dauka. 10 apaingarri ditu. Seten anaia Osiris da. Bere emaztea Ra zen. Eta bere umea eta bere semea Geb. Seten tenplua inglesia bat da ikuspuntu askorekin. Agur, ondo pasazte burua. Kaixo guztioi, gaur Egiptoko gauzetez hitz egingo dugu. Gure jainkoa Apis da. Sexua gizonezkoa da. Aiz. Emankortasunaren jainkoa da. Burua renitxura zezenezkoa da. Gorputzitzure zezenazkoa da. Biluzi dago. Ez dauka apaingarririk eramaten. Agur. Kaixo, gaur Egiptori buruzko dokumental bat kontatuko dizuegu. Gure jainkoa Ra deitzen da. Raren sexua gizonezkoa da. Eta Ra eguzkiaren jainkoa da. Orain, Raren deskribapena kontatuko dizuegu. Raren burua alkoi bat da eta bere buruaren gainean eguzki bat dauka kobra batekin ere. Ra ez da oso mea, sendoa baizik. Raren begiak magia asko daukate. Barruan urre koloreko uztait bat bezala dauka. Ra ez dauka leporik. Bere besoak oso fuerteak dira
giara asko notatzen zailako. Raren gona oso motza eta kolore askotakoa da. Sortu zuen sortu zen zerren jainkoa. Orain Raren tenpluz hitz egingo dizuegu. Raren tenplua Abusinbelen dago eta sarreran 4 jainko daude. Bat eta bestea Araket eta bestea Amon-Ra. Gero goian Eguzkiaren jainkoa dago. bukatzeko gauza batzuek esango dizuegu. Ra Amon jainkoarekin bateratu zen Amon-Ra bihurtzeko. Eta agur... Gaur jainko baten informazioa emango dizuegu. Jainkoa Osiris da. Bere sexua mutilezkoa da. Nekazaritza Egiptoa mitologia eta heriotzaren jainkoa da. Bere buruaren itxura gizonezkoa da eta bere gorputza berdea da. Tunika luze bat darama, hankak luzeak ditu eta eskuineko besoan herria gidatzeko makil bat darama. Ezkerreko besoan nekaka bat darama. Bere aita Jeb da, bere ama Nut da, bere ezkonkidea Isis da, bere seme arabak Set, Horez eta Nubis dira. Anai arrebak Set eta Netflix dira. Tenplua Gomer Sultan dago. Osiris ia beti mumifikatua zegoen. Ongi pasa. Kaixo egun guztioi, gu nahi eta inize gara. Gaur Antonin informazioa emango dizuegu. Anton deitzen da, bere sexua mutilezkoa da. 14 esku ditu. Eguzki bat da. Isis bere ama da. Aton eta da antzekoak dira. Agur guztioi. Kaixo, gaur Egiptoko informazioa emango dizuegu. Gure jainkosa Isis da, eta bere sexua emakumezkoa zaintzen duena familia eta landareak dira. Bere burua pertsonezkoa da, eta bere gorputza ere. Bilatu behar dut gauza bat ordenagailuan eta bitartean gure laguna ekine hitz egingo du. Bere harreman familiarra Osirisekin zen, eta bere semeak Anubis eta Horus ziren. Agur. Kaixo, gu Bernate Txopareko ikaslea gara, Goren eta Irune. Gure jainkoaren izena Anubis da, eta bere sexua mutilezkoa da. Anubis hildakoen zainaria eta hilobien jainkoa da. Bere burua emakumezkoa da, eta bere gorputza gizonezkoa. Anubis apaingarri asko zituen. Horietako bat, gola, makila, eta eskumuturra. Agor.